lehen aipatu dugun bezala, jabetu dugu ibilbide honen lehen atala. Eta zertan datza jabetu atala guitatzen? Hasiera batean, gaian kokatzeko jarduera batzuk egingo ditugu, lehenik ikasleek irakurriko dituzte beste batzuek gaioaren inguruan, sekuentzia hortan landuko den gaiaren inguruan esandako kontu zenbait, eta ondoren haiei emango zaie hitza gai horren inguruan ze iritzi, ze susmo, ze uste dituzten biltzeko. Eta ondoren, hortik aurrera, landuko dituzte hainbat ahozko testu, ikusentzunezko, testu idatzi, askotariko testu motak eta komunikazio bidean landuko dituzte gai horren bueltan, eta egingo dutena izango da ulermena lantzea, ekoizpena ere landuko dute askotan, eta kasu gehienetan egingo dituzten ariketa asko baliagarriak izango dira, baita bai C bat proba egiteko, edo use probarako ere baliagarriak izango dira, hain zuzen ere, azterketa eredu horren egituretara ongi josten diren ariketa motak izango direlako. Modu horretara komunikazio linguistikoan trebatuko dira, ahozkoan, idatzian, multimodalitatean, hainbat eremutan, eta azkenik, hainbat ekoizpen eta jarduera egin ondoren, bilduta izango dute ikasleek azken atalean biltegi bat izango dute, eta hortxe bilduta izango dituzte ibilbide horretan zehar gakoak diren ezagutzak. Nolabait izan dezaten azken atal batean izan ditzaten ezagutza guzti horiek ongi bilduta kontsultarako erabiltzeko, bai ibilbidearen urrats honetan, baina baita ere erronkaren ibilbidean eta urratsean azken erronka hortan ere kontuan hartu beharko dutelako jabetun landutakoa. Bai, gainera, ariketa horiek ez dira ariketa isolatuak izango, baizik eta lerro bati lotuak. Ebaluazio guztian presente egongo den lerro horri lotuak dauden ariketak izango dira. Bai, ahozkoak, entzumenezkoak, idatzizkoak eta noski irakurmenezkoak ere bai. Adibidez, lehen gai honetan landuko dute hizkuntza aniztasunaren gaia. Eta modu horretara hizkuntza aniztasunaren gaiaren bidetik jabetu osoan zehar gai hori lantzeko hainbat testu jorratuko dituzte. Eta aukera izango dute modu horretara sakontzeko gaian, izango dute aukera gai baten bueltan pentsamendu ahalik eta egituratuenak eta sakonenak ere egiteko, hain zuzen ere askotan proban gertatzen delako agian testu mota edo testu egitura nola garatu argi dutela, baina kosta egiten zaiela gai baten inguruko pentsamenduak ematea edo pentsamendu koherentea idaztea. Pentsamendu garatuago bat ere izatea. Eta hori ere helburu bat izan da gai bat hartu eta gai horren bueltan sakontzea gauiek osoan zehar helburu izan du ere pentsamendua garatzea eta gaietan ere sakontzeko aukera izatea. Jabetu atalean, gainera, testu tipologia jakin bat landuko dugu. Lehenengo ebaluazioan azalpena. Eta zergatik landuko dugu azalpena, gero erronkan azalpen testu bat egin beharko dugu. Bigarren ebaluazioan, argudioa. Zergatik? Den bezala. Erronkan, argudio testua landu beharko dutelako. Eta hirugarren ebaluazioan berriz,